Egunon, etxipartarrok, azalduko dizuet. Agintza eta subyuntiboa. Ze uste zen interesatzen zaie? Erabaki dut pista batzuk ematea jarririk. Egun hauetan batez ere jarririk lan egin behar duzuen guztientzako, pizkarreko minak ebitatzeko edo direlarik ere soluzio bat ekartzeko. Ariketa horiek egiteko, lehen gauza izango da kaderaren aintzineko bazterrean ematea. Erakusten dizuet perfilez, beraz hemen eta ez hemen, are gutxiago hemen baizik. Hemen gero eta gibelerago, gero eta mugikortasun gutxiago baitugu. Beraz, joaten naiz aintzinera, oinak ongi lurrean ongi bermaturik, ez punta gainean, ez bazterretan. Eta lehenik egiten dut test txiki bat ikusteko nola den nire mugimendua gaur. Beraz, begiratuko dut ea sabaian noraino ikus dezakedan erreski. Eta erreski erraten dualarik, ez du erran nahi, enetako zaila dela hori egitea, ez da zaila ezik minik egiten, baina hor hasten nahi sentitzen jada badela lan bat, bada zerbait, giharretan gertatzen dena. Beraz gehiagi da, ez dut impresioa zerbait egiten duela, hori da erresarena. Testa egin eta hartzen duzue referentzia bat, horreino iristen zizten, puntu bat, geroko oroitzeko. Gero hasiko naiz bera begira, eta hau egiteko eskatuko dizuet begiak estea. Begiratzen dut bizpahiru aldiz behera, eta hurrengo aldian gehitzen dut nire bizkarra. Borobiltzen dut bizkarra, bera begiratzeko, pixka bat, arku baten soka bezala. Hor gezia prestatzen dut, tiratzen dut soko librera, eta hor gezia botatzen dut, eta berri soka zuzentzen da. Eta hurrengo aldian gehituko dut ene pelbisa. Ene pelbisa borobiltzen dut, pelbisa suposatzen dut badakizuela hemengo hezur handi hori dela. Biziki importantea da mobilitatea edukitzea zonalde horretan. Girelera borobildu. Eskirotikoa da. Aintzina borobilduko banu, zaila izango. Litzateke niretzako bizkarra borobiltzea eta jaustea berko nuke bortxatu. Hurrengo aldian egiten duzuelarik borobiltze hori, burua bizkarra eta pelbisarekin, begiak eramango dituzue kontrako zentzuan, buruak behera begiratzen duelarik, ene begiek gora begiratzen dute. Ez dute deus ikusten, etxiak baitira, baina mugimenduak banatzen ditugu. Beraz, burua bera, bizkarra borobildu, pelbisa borobildu, begiak gora, eta hor begiak eta burua erdira biak sinkronizaturik. Hor hasten dute biek mugimendua erdirantz, eta erdian elkar topo egiten dute. Separatzen dira, begiak gora, burua bera, eta elkar topo egiten dute. Ez egin nik bezala, egin zuen errealitatea eta sentsazioaren arabera. Guzti hori egin eta pausa bat hartzen dugu, eta pausa horiek egingo ditugun pausak derrigorrezkoak eta beharrezkoak dira. Pausak hartzen ditugu ezakituak direlako, ez dugu kriston kirola egin, edo egin baduzue ez dituzue konsignak segitu. Pausak egiten ditugu nerviosistemak ikas dezan. Pasa diogun informazioa atxiki dezan eta berriz erabiltzeko gai izan dadin. Eta pausa bakoitzean saiatuko nahi sentitzen nire kontaktuetan, oinetan, kaderarekin dudan kontaktuan edo nire jarririk egoteko moduan aldaketarik sentitzen dudan. Itzultzen naiz kaderaren aintzineko aldera eta hasiko naiz gora begiratzen eta behitu jadanik erreski joaten naiz hastapena, baina pixka bat urrunagoa eta ez dut gauza handirik egin. Gero lehen bezala behitzen dut bizkarra, beraz bizkarra lehen borobildu dut, orain
handituko dut bizkarraren arku hori, bizkarraren kurbatura hori handituko dut bizpahiru aldiz, eta hasiko naiz ere pelbisa aintzina borobiltzen. Aintzina lehen pelbisak egiten zuen hori, orain egiten du hori. Kontu zibili ez gorputz osoa aintzina, ez hori egin pelbisa aintzina hori da. Ez egitu ikusten den, hori da. Baina ez dut gorputza aintzinatzen. Gorputza egoiten da ardatzean. Hori egin eta lotuko dugu gora eta bera. Beraz, lehen mugimendua, bigarren mugimendua, eta ezantzi arnasa bota, arna sartu, arragotza egiten dut arnasarekin ikus dezazuen, zein den arnasaren antolaketa, baina ez da beharrezkoa. Justu hartu bota eta horrengo aldean utziko dut burua behar eta bakarrik egingo dut bizkarra eta pelbisa. Askoz ere politiago egiten alduzue, biztan dena da bakarrik zuei mugimendua erakusteko eta ongi da askoz ere politiago egiten alduzue. Biziki ongi da, gero eta politiago, gero eta hobeto da. Pausaino bat hartzen dut eta horrengo aldean berriz burua uzten dut mugimendua segidezan, baina orain egingo dut mugimenduaren evoluzio bat, egingo dut gero eta azkarrago, eta gero eta txipiago. Biziki azkar eta biziki txipia izan arte. Egin nahi bezain fite eta nahi bezain txipi, baina gero eta fiteago, gero eta txipiago. Eta horrek nora eramango gaitu? Eramango gaitu bi estremoen arteko erdiko puntu horretara ongi naiz nire iskinetan, nire bizkarra atxeman dut manera izateko sobera hola edo sobera hola. Giarrek indarrik egin behar ez duten puntu horretan eskeletoak atxikitzen nau. Eskeletoa hor da gu atxikitzeko, giarrak hor dira gu mugiarazteko. Azken partearentzat egin dugu gora bera, orain izanen da ezker eskuin eta lehenik egiten dut ez txipi bat. Orain ikusten duan ezker erreski, erreferentzia bat hartzen dut. Egiten dut ez txipi bat eskuin, hori egin eta hurrengo aldian itzuliko naiz eskuin eta egonen naiz hor. Ez gehiagia, justu erresa zaidan puntu horretan eta hasiko dut berriz gora bera. Eta ikusiko duzue hor, mugimendua pixka bat diagonarean gertatzen dela. Egiten dut bizpahiru aldiz eta pausaino bat hartzen dut. Hurrengo aldian berriz begiratzen dut eta hasten dut mugimendua, baina horrengo honetan gora begiratzen duelarik ezker ipurmasaila deskolatzen dut kaderatik eta berriz erortzen uzten dut gora eta gero bera, gora, arnasatu eta pausaino bat. Hurrengo aldian gehituko dut beste zerbait, begiratzen dut eskuinera, altxatzen dut besoa zerbait harrapatu nahi banu bezala, edo hitza eskatu nahi banu bezala, baina hori altxatu dut ezela referentzia ona, asko ez baituzue sekulan altxatzen. Beraz, hor luzatzen dut gehiago besoarekin, bera, jausten dut, gora, bera, eta pausaino bat. Eta ondoko aldian, gauza bera egingo dugu ezkerrera, begiratuko dut ezkerrera, ziten justu ikasi dugun estakoniko hori egiten. Eskuin ipurmasaila deskolatzen gora begiratzen dalarik, arnasa bota, hartu,
eta hartu, eta ondoko aldian egingo dut gauza bera besoa altxatuz. Ondo zuen gutxi edo guztiz jautxi eta guztiz pausatu eta berriz hasi. Pausaino bat hartzen dut eta hurrengo aldian egin dut guztia. Erra nahi dut. Behera begiratzen dut erdia eta joanen naiz orain eskuinera eta eskuinera noan einean banoa gora begiratzen behera erdian eta orain ezkerrera gora begiratuz eta begiratu diodanean gorputzarekin da estima ikuzu azken pausa hartzen dut egiaztatzen dut, zerbait aldatu denez, benetan, berriz testa egin dugu, iristen ezin gura, ezberdina, ikusiko dut, ere iristen ezen. Horrela, eta ikusiko dut, eskuinaldetik, eta horixe dena, hortxe bukatu da gaurko saioa, oraindik. Hau entzuten baduzu erra nahi du, bukaera artea txiki duzula, bibazu, nire esker pazientzia eta arretagatik, eta laizketa.